Gatzen naiz, ondala urte gutxi, iru urte, lau urte, go, iru joko gatzen zinune finalak eta gatzen naiz, behai animatzen dut nintzela eta galtze bat zuen aserretu da, nintzela eta koderriako gaimartzelak da, ni koderriako egin pikauta beti eta aserretu da, ta. Denbora gutxian gauzak asko aldatu dira altuna irugarren arentzat. Gaur alduena egingo du idoloak irabazi ez dezan. Txez, oain, oain aldetela, oain galtzen nahi dut nintzat, Partida handi asko jarri diote amezketakoari profesionaletan daraman hilabete terdian. handien eta kordea gaur gauekoa Merino Bigarrenarekin irujo eta zabaletaren kontra jokatuko du donosti iria torneoaren final horrekoan. Nos quieren sacar ya afuera, quieren los jóvenes nos ganen y nos desbanquen, pero bueno, nosotros les todo en la cancha y les ganar y a me gustaría estar la final. Izan ere, biharko final aurrekoan ere, gazte debutatu berria eta izarra aurrez aurre. Olaizola bigarrena iba izabala, bai zabala, hartola eta albizuren kontra. Kera repolutxe, uste, respeto haundi edieu, baina, a ber, lan pixeten bat egin. A ber, eh, bai partu txuko bat egin irazta lortzen da, gara finalen horretengan. Euskal Telebistak zuzenean emango du finala, ostiral gauean.